Euskal Herria irratian kulturgintzaren zertzeladak. Uinen bidezko aldizkari moduko honetan, geure aho belarrirako aldizkariaren horri ieskor hauetan, gaur bide luzeko aldizkariari omena. RIEB du izena, Revista Internacional de Estudios Vascos. Eusko ikaskuntzaren aldizkaria da, baina erakundea sortu baino lehenagotik ateratzen hasi zen aldizkaria. Duela 100 urte izan zen, orduan aldizkaria sortu, eta handik puska batera, urte batzutara, eusko ikaskuntza eratu zenean orduan bere baitan hartu zuen. Egin batean esan diteke, eusko ikaskuntza sortzen da, egin batean ere egituratzen lagundu zuela aldizkariak. RIEB, holaxe esanik, eusko ikaskuntzen nazioarteko aldizkariaren mendeurrenaren ospakizunetan dabiltza egunotan, begirada emanez arlo batian eta bestian, eta guztietan batera aldizkari horrek emanikoari. Jose Mari Belez de Mendizabal, eusko ikaskuntzako gerentea dugu solaskide. Julio de Urquijo dugu sortzailea, ezta? Julio de Urquijo, que 1907an sortu zuen Revista Internacional de Estudios Vascos, badirudi urte magikoa izan zela, izan ere, horretaz gain beste aldizkari batzuk ere sortu ziren Euskal Herrian, kulturaren inguruan, dagoeneko noski desagertuak direna, eta bakarrik bizirik mantentzen dena da Julio de Urquijo sortutako hau, ezta. Gizon, aparta zen, mecenas handi horietako bat, eta orduan sos asko sartu zuen, inbertitu zuen euskal kulturaren susperketan, ezta. 1918an eusko ikaskuntza sortzen denean, Julio de Urquijo hantxe dago, ura da ere zera, eragileetako bat. Eta 1922an erabaki zuen berak eusko ikaskuntzaren baitan ipintzea RIEB-terakoa. Horregatik eusko ikaskuntzak oraindik mendeurrena bete ez duen arren, RIEBek bai. RIEBek bai, Julio Urquijo berak sortu zuelako. Beti jakina kulturaren esparru kontzeptua bintzat zaba xamara da, baina espezialidade bezala edo esango genuke zein izan du eta zein du aldizkariak. Oso aldizkari generalista da, ezta? Eta divulgatibua. Baina gaur ere, esan den bezala eta adierazi den moduan, aztertu beharko bagenu ibilbidea, urteko ibilbidea aurkituko genituzke zenbait fase, zenbait aldi. Ez da berdina, esate baterako, Julio Urquijo berak 1907-1936 bitartean zuzendutakoa, konparatzen baldin badugu esate baterako, Gregorio Monrealek 1937-2005 artean egindakoarekin. Egoera soziokultural, ekonomiko ez da berdina, noski. Euskal ikasketak ez daude, era berean, sorrera hartan eta gaur egun dauden moduan, eta orduan, ezin daiteke olako fotografia bateratu bat eman baizik, eta diferenteak. Orduan, RIEBek, azken finean, Euskal ikasgaietan, interesaturik zeuden, edo dauden, guztiei, olako erramienta bat, lanabez bat ipintzea izan zen Julio Urquijoren asmorik nagusia. Nun eta, batez be, linguistikan, garai hartan linguistika oso importantea da zen, berarentzat, kontuan izan oraindik euskaltzaindia sortu gabe, euskaltzaindia sortzen da euskal ikaskuntzatik 1919an, orduan 1907an oraindik ez zegoen ezer horretaz, eta Julio Urquijok interes berezia izan zuen linguistikan, eta horrela antzematen da lehendabiziko numeroetan, lehendabiziko 15 urteetan. Gero folklore, gero historia, antropologia, zer esanik ez literatura, bibliografia, oso lan ederra eginda RIEBetik euskal bibliografiari buruz. Orduan,
ez da oso erreza olako agerkari generalista bati edo baten orekari mantentzea edo ustea, ez da. Eta hori izan da erronkarik handiena nik uste dute zuzendari guztiena. Jakin behar izan dutela nola eman oreka hori bai gaiaren aldetik, bai hizkuntzaren aldetik. Izan ere anitzak dira. Urte hauetan erabili diren hizkuntzak. Eta baita ere, esango nuke, planteamentu ideologiko, baina ez ideologiko politiko, baizik eta kulturalari. Hor ere, noski sensibilidade guztiak presente egon behar ziren, eta nik uste dut, orain arte, zuzendari izan diren, lau persona izan dira orain arte zuzendariak, oraingoak enduta, Julio Urquijobera, bigarrena izan zen Julio Caro Baroja. Julio Caro Baroja hiltzenean haren testigu hartu zuen Juan Garmendia Larrañaga, eta azkenik 2005 arte Gregorio Monreal. Lau horiek nik uste dut saiatu zirela oreka horri eusten, eta nik uste dut lortu dutela. Jose Mari, gauza bat da, eta izenetik beretik abiatuta, izena deskriptiboa baitu, revista internazionala, da hoi ere, nabarmentzeko izan liteke, hasiratik bokazio internazionala nazioarteko hau izatea, hoi zer da, garaiaietan lehia dauneko? Bai, bat esaten diz, ez hori bakarrik behizik eta aldizkaria honek Julio Urquijok, lehen biziko urteak, 1922 arte, Parisen argitaratzen du. Horrek esan nahi du zergatik. Pues garaiko Europar intelektualitatea oso interesatua zegoen euskal gaietaz. Eta hori ikusi zuen argi eta garbi Urquijok. Eta berak, pentsatzen zuen, nola bai kulturari beste eite bat, beste dimensio bat eman behar ziola. Eta, deitu zituen euskal gintzan ziren personaje guztiak. Eta beraren inguruan sortu zuten, nik esango nuke, lehen biziko aldiz, zorroztasun zientifikoarekin benetan egindako aldizkari internazional bat. Euskera erabiltzen zuten, baina zer esanik ez, berak lehen biziko egunetik garbi ikusi zuen alemanera, orduan garai hartan alemanera zen zera, hizkuntza zientifikoa, nola bitzatearen, frantzesa, espainola eta euskera. Lau hizkuntzak erabili zituen eta modu egoki batean. Beste kontu bada, eta begien aurrean daukaguna noiz nahi, baina oin argiago ez da gelditzen zeguna beti eusko ikaskuntzaren edo beste dozen histori ikustian eta gerra garaiak nolako mozketa eta ebaketa ekarri zuen eta garai hauetan, egun hauetan errepublikaren oroitzapenak eta hementxe berpiztenetan baina zenbateko galera ekarri zuen gerra garaiak, zenbateko mozketa eta zenbat kostatu zen berriz burua altxatzia, ez? Erabatekoa ez da. Erabatekoa izan ere, nik uste dut Julio Urquijok martxa hartua Riez kokatua nola baitzatearen zirkulu internazionaletan revista hau aldizkaria iristen da munduko unibertsitate eta toki kultura zentro importante askotara ez da. Hori behin lortuta etena dator 36an eta 40 urte luzez eta inluze geldiri dago. Eta zer esanik ez, tunel ilun horretatik urteten denean, berriro, 78an eusko ikaskuntzan berpiztu egiten da, 78an, orduan konturatzen da eusko ikaskuntza, mundua ez dela berdina, zirkulo intelektualetan gauza eta asko aurreratu dela, planteamendu haiek hasiera batekoak ez dutela balio, eta horregatik nik uste dut asmatu egiten dutela bekoki zabaleko gizon batengana jotzean. Julio Caro Baroja horregatik aukeratu zuten zuzendari, beste nola baiteko norabide moteko aldizkariari. Eta esan behar da, gezurra dirudien arren, izan ere gezurra dirudien arren diot, askotan prejuizioekin jotzen du, edo aztertzen dugulako, edo iketzen dugulako Julio Caro Baroja. Julio Caro Barojarekin Riebek euskaraz gehien argitaratu duen aldia da.
berarekin literaturaren aldetik, esate baterako, literatur ondorioei, edukiei edukienez, gehiago publikatzen da euskaraz gazteleria. Hori kuriosoa da. Egun urte, revista honek, paperezko aldizkaria, baina Jose Mari inork baino hobeki dakizu, eusko sare dela, eusko media dela, eta eusko ikaskuntza, eta hor bide zibernetiko hauek guztiak eta paperezko eustarrian jarraituko ote du, iraun behar ote du, Rieb revistak? Bueno, dudarik gabe, Rieb interneten dago, Rieb interneten dago azkenengo numero arte, hori ja beste utaz bada. Nik seguru nago teknologia berriek egundoko abantaila eskeniko diotela zuzendari berriari, hain zuzen internazionalago egiteko gure aldizkaria. Hau da, aurreko zuzendariak izan ez zituzten abantailak gaur egun erabilitzak. Izan ere, ni seguru nago oraindik ere zenbait tokitara paperezko euskarrian bialdu behar dela Rieb. Baina zer esanik ez, digitalizazioak eta elektronikak eta eskeniko dio agerkari honi, revista honi, sekulako laguntza. Zertarako eta batez be, hizkuntzaren aldetik anitzagoak izateko. Hau da, paperezko euskarriak beti mugatu egiten du, volumena bat da. Baina dakigun bezala digitalizazioaren bitartez volumena biderkatu egin daiteke kostori gabe, eta edukia asko zaberagatxagoa jartatu daiteke. Rieb, aldizkari nazioartekoa, eusko ikaskuntzarena, eusko ikaskuntzak nazioartean zabaltzen duen aldizkaria, paperez edo internet sarean, betireta hemen Euskal Herria irratian gaur uinen bitartez horren berri, zertzera da batzu baimentzat izan ditugu. Eusko ikaskuntzaren albisteak eusko saren topa ditzakezue edo eusko median edo euskoikaskuntza.org direlako horri zibernetikoetan. Baina nahiago baldin baduzue aurrez aurre jendearekin mintzatu, hemen Iruñan bere bulegoak eusko ikaskuntzak Gaztelu plazan dauzka. Gaztelu plaza 43 bis 3.